Kaixo eguerdion, Mozal legearen erreforma bozkatuko dute gaur kongresuan. Testua akordiorik gabe iritsiko da herrizaingo batzordera, eta gutxienez Kataluniako Ezkerra Errepublikarren eta EH Bilduren abstentzioa behar du osoko bilkurara eramateko. Bozketa erabakigarria izango da, baina koalizio gobernua osatzen duten alderdiek ez dute babes nahikorik, eta azkenean ponentzian adostutako testua bertan bera gera liteke. Urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. Onartezina da eta jasanezina da mantentzea lege berri honetan, Rajoyren legean isun gehienak jartzeko erabili ziren artikuluak, hauze da desobedientziarena eta errespetu faltena. Eta bestaldetik ez dauka zentzurik gomasko pilotak eta kanporaketak egiteko artikuluak. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Bestalde lan erreforma erdigunean izango dute Madrilgo diputatuen kongresuan. Izan ere, EH Bildu, Kataluniako Ezkerra Errepublikarra eta Bloke Nazional Gallego alderdiek egindako proposamena defendatuko dute. Lege proposamenarekin bidegabeko kaleratzeagatik ematen den kalte ordaina 45 egunera igo nahi dute. Ezustekorik ezean, PSOEk aurka bozkatu du. Bidegabeko kaleratzeagatik ematen den kalte ordaina 45 egunera igo nahi duen lege proposamena defendatuko dute Madrilgo diputatuen kongresuan. EH Bildu, Ezkerra Republikana eta BNG alderdiek 2022ko maiatzaren 22an aurkeztu zuten proposamena, baina ia urtebete atzeratu da tramiterako onartzeko bozketa. Hala ere, segurena da lege proposamena tramitatzerako ez onartzea kongresuak. Lan erreformaren zeinbait artikulu aldatzea defendatuko dute 3 alderdi soberanistek, baina ez ustekorik ezean, PSEek aurka bozkatuko du. Are gehiago lan erreforma hark bultzatu zuela jakinda. Besteak beste, hau proposatzen dute alderdiek. Batetik, enpresa batek kaleratze kolektiboa justifikatzeko arrazoi ekonomikoak aldatu nahi dituzte. Kaleratze hori justifikatuta egotea nahi dute, soilik enpresak egoera ekonomiko negatibo jarraitua duenean. Bestetik, kaleratze kolektiboen baimena administratiboa aldatu nahi dute. Hala, kaleratze kolektibo hartzeko aukera egongo litzateke, bidegarritasunari eragin diezaioketen diru-sarrera arrunten maila modu frogagarrian murrizten bada. Eta horrez gain proposatu dute kaleratze bat baliogabetzat jo ahal izatea aldi baterako kontratu baten kasuan ere. EH Bildu, Ezkerra Republikana eta BNG alderdientzat beharrezkoa eta presazkoa da lan eta gizarte eskubideak berreskuratzea eta hedatzea, baina oraindik ez dute bazkide nagusia, PSE konbentzitzea lortu. Lehenengo barau eta itxialdi gaua igaro dute pentsiodunek. Atzo bertan abiatu zituzten mugimenduak Bilbon duten egoitzan, eta egunero txandaka 30 pentsiodunek baraua eta itxialdia egingo dute. Gaur ere protestak abiatu dituzte 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala esartzea eskatzeko. Itxialdia eta baraua 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko. Beste urratz bat eman dute eta astebeteko protesta abiatu du Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Kotraino gaude, ja orain dela 5 urte pasata hasi ginen eskatzen beste neurri batzuen artean 1.080 euroko gutxienezko pentsio moduan, eta guretzako garaia, denbora iritsi da ja behin betikoz konpontzeko kontu hori. Egunero, txandaka, 30 pentsiodunek baraua eta itxialdia egingo dute. Guztira, 150 lagunek parte hartuko dute. 200 zeuden protestaldian parte hartzeko prest, baina kopurua murriztu behar izan dute leku arazoengatik. Ia 200.000 pentsiodunek 800 euro baino gutxiagoko pentsioa kobratzen dutela ohartarazi du mugimenduak. Ia 200.000 lagun daude, bai Nafarroa eta Erkidego hau kontuan hartu egiten badugu, ia 200.000 lagun,
Eta horietatik 154.000 da emakumeak dira. Hori gaur egun izan edo 21. mende honetan eskandalosoa da hori. Gu bizigaran tokian esan nahi dut, hau da Europako mendebaldea honetan, eta hain justu gure erkidego bi hauetan dirua egon badago. Behar den gauza bakarra nik uste dutela momentu honetan borondate politikoa eta gero, normatiba bat edo zerbait egitea osagarritzeko. Pentsioa 1.080 euroraino osatzeko eskatzen diete Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Bestalde, Escrivá ministroren pentsio erreformaren bigarren zatia kritikatu dute pentsiodunek. Escrivak azaldu dituen proposamenak horti doaz, horrek esan nahi du gure ekimenak baduela ondorioa eta emaitzak ematen ari direla, ez bakarrik pentsio gutxienekoa, baizik eta genero arrakalari ere kaso egin diote, baina ez da nahikoa. Beraiek esaten dutena, hemendik 2027 urte arte, gehiegi da. Nahi dugu hori bere alaxia, nahikoa da. Bestalde, Ipar Euskal Herriko erretreten erreforma azken txampan sartu da. Azkenean presatuko du azken testua batzorde paritarioak eta ostegunean bozkatu egingo dute. Frantziako Asamblean gehiengoa bermatzerik ez badu gobernuak ez du baztertu 49.3 artikulura jotzea. Bitartean sindikatuek ez dute amore ematen eta hainbat sektoretako langileak kalera atera ziren 7. aldiz asteburuan. Petronorren sindikatuek ez dute aurrera pausurik ikusten negoziazio kolektiborako 6. bileran eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Asteburuetan egin dute greba martxoaren 17tik 19. Bi greben artean astelehenetik ostiralera 2 orduko lanuzteak egitera ere deitu dituzte langileak. Atzo Bilboko lan ikuskaritzan 103 salaketa erregistratu beste. Aparteko ordu kopuru handiagatik. Enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartean ez dela elkartuko, ezin dela horrela hitz egin, ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, hurrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen hitz egin orduan ez dagoela greba mahai gainean. Urteko aparteko 80 orduak gainditzeagatik. 400 ordu baino gehiago egitera iristen diren pertsonen kasuekin. Hori izeberjaren punta baino ez da. Ez baitira zenbatzen hitzarmenetik kanpo dauden langileenak. Ez da funtzionamendu normalerako ezinbestekoak diren enpresa laguntzaileek egiten dituztenak. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen inor formatzen, bardun gatza izango da holako marrak ez gainditzea edo ikustean ona heltzen garen. Eta Donostiara joko dugu orain, izan ere Xavier Atristain eta Juan Manuel Inziarte euskal presoak martutenen espetxeratu dituzte berriro ere. 3. graduak kenduta fiskaltzaren helegitea tramitera onartuz eta erabaki finkorik izan gabe etxerat oso haserre agertu da eta erabakin honen aurrean mobilizazioak iragarri ditu.
Bestetik, delinkuentziak 120 egin zuen gora 2022an Euskal Autonomia Erkidegoan. Eusko Jaurlaritzak delinkuentziaren memoria Euskadin 2022 izeneko txostena aurkeztu du. Memoriak jasotzen dituen datuen arabera, EAen delinkuentziak gora egin du eta batez ere ziberdelitu kasuek. Hala ere, 2022an aurrez aurreko delituak askoz gehiago nabarmendu ziren. Lurraldei dagokienez, Araban delinkuentzia tasa handiena erregistratu zen. Josu Erkorekak segurtasun zailburuak delinkuentziaren memoria Euskadin 2022 txostena aurkeztu du. Dokumentuan urtero biltzen, aztertzen eta alderatzen da Euskadin gertatzen diren eta ertzaintzak eta udaltzaingoek 15.000 biztanle gorako udaletan zenbatzen dituzten delituei buruzko informazioa. Aurreko urtean delinkuentziak 120 gora egin zuen EAen. Delitu guztien artean 185 aurrez aurre izan ziren eta 115 teknologia berriak erabiliz. Hala ere, ziberdelituak EAen gehien gora egin zuten delituak izan ziren. Bestalde, EAen egindako delitu gehienak ondarearen aurkako delituak izan ziren, batez ere ebasketak eta ziberiruzurrak. Pertsonen aurkako delitu presentzialei dagokienez, delitu guztien 110 izan ziren, eta gehienak emakumeen aurkako indarkeria psikiko, fisiko eta sexuala izan ziren. Lurraldeetan berriz Arabak delinkuentzia tasa handiena erregistratu zuen, 40,7 delituko tasa 1000 biztanleko hain zuzen ere. Araban beraz, delituen bilakaerak UBA islatzen du, baina pauta orokorraren kontra, UBAren ezkerreko besoa luzeagoa eta jasoagoa da eskumakoa baino. Bizkaian eta Gipuzkoan ordea, 2022ko delinkuentzia tasak gora egin du, bai 2022koarekin alderatuta, baina baita ere 2019koarekin alderatuta. Lezan eta Arratzu Barrundian delinkuentziak eragin handia izan zuen. Izan ere, udalerri hauek izan ziren delinkuentziak gehien kaltetu zituenak. Bernedo, Lantziego, Moreda eta Zalduondo udalerriek berriz delinkuentzia tasa basuena erregistratu zuten. Gasteizera joko dugu orain, izan ere Gorka Hortzaran alkateak hiriko urrezko domina Arabako medikuen elkargo ofizialak jasotzea proposatu du. Aurten, Ikomaren 125. urteurrena izango da, eta hiriko urrezko domina eurek jasotzea proposatu du alkateak. 5.000 mediku baino gehiago izan dira lanbide honen historiaren parte Araban. Ikomaren konpromisoa eta profesionaltasuna saritu nahi dute domina honekin. Azken orduetan lobby baten sorrera bihurtu da albiste. Eusko Jaurlaritzak makroeskualde Atlantiko baten gisa jokatu nahi du Kantabria, Asturias eta Galiziako gobernuekin batera. Europako botere ardatza ekialderantz mugitzen ari dela ikusita eta Kantauri aldeko erkidegoen interesak batera defendatzeko. Lobby baten sorrerak zer esana izan du. Europar Batasuneko erabaki estrategikoetan pisua eduki nahi du Jaurlaritzak Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako gobernuekin batera. Lehentasun jarri dute esate baterako Frantziako gobernuak ez dezala atzeratu Euskaliarekiko lotura 2030tik harago. Horregatik Espainiako gobernuari ere eskatu diote presio egin dezala.
Frantziako gobernuak abiadura handiko trenarekin lotura 2052 atzeratu izana sintoma moduan ikusi dute Kantauri isurialdeko agintariek, eta horri bultza ematean lehentasun hartuta Europan lobby modura aritzeko beharra ikusi dute. Guk nahi duguna da, hortik aurrera eta baita hemendik aurrera ere, bai gizarte ekonomi eragileekin olako loturak egin alizatea, 4 autonomi erkidegoetako gizarte ekonomiko eragileekin eta beste lobby bat sortzea, zentzu horretan amankomunean diren gaietaz beraiek ere gure lidergoarekin batera landu dezaten. Kantabria, Asturias eta Galiziako presidenteekin batzartu ostean Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu du denek kezka bat partekatzen dutela. Uste dute Europako botere ardatza ekialderatz mugitzen ari dela ardatz atlantikoaren kaltetan, eta beraz pisu galdu dezaketela 4 lurraldeotarako aurreikusitako proiektu estrategikoek. Honen aurrean indarrak batzea erabaki dute. Baina nahi duguna da jauzi kualitatibo bat izatea eta makroeskualde bat sortzea. Arriskoan ikusten dituzte ez bakarrik Euskaliarekiko lotura, baita hidrogeno korridoraren konexioa eta trantsizio ekologikoari lotutako bestelako plan batzuk ere. Eta bultza egin nahi horreta Madrili ere eskatu diote presio egin dezala kontuan hartuta gainera Espainiarena izango dela Europako Kontseiluaren presidentetza datorren uztailetik aurrera. Baina presiorik eta lobby talderik ez du nahi Moncloak, hala adierazi du Denis Itxaso Espainiako gobernuko ordezkariak eta ziurtatu du ari direla lanean eta gainontzeko estatuekin lankidetzan ere bai proiektu hori guztiak aurrera atera daitezen. Eta Nafarroan gaur bertan burutu da trafiko eskumenaren transferentzia aurrera eramateko bilera Iruñean. 6 hamarkadaz geroztik, Guardia Zibilak du trafiko eskumena foru erkidegoan, baina uztailaren batetik aurrera foruzaingoak hartuko du lekukoa. Leire Martínez. Nafarroako trafiko eskumena foruzaingoak hartuko du uztailaren lehendabizikotik aintzin. Foru erkidegoko aldarrikapen historikoa da hause. Izan ere, Frankoren garaian, Guardia Zibilaren esku geratu baitzen trafikoaren eskumena eta oraindik ez da berreskuratu. Aintzin akordioa berretxiko dute Nafarroako transferentzia batzordeak, Espainiako eta Nafarroako alderdiek izan duten bileran. Bertan, akordioaren nondik norakoak aztertu dira. Alderdi guztiak ados dira transferentziarekin, baina denek jarri nahi izan dute bere buruari lorpenaren ikurra. Será efectivo a partir del 1 de julio. A partir de esa fecha se abre lo que se ha denominado un periodo transitorio. Trafikoaren arloko eskumen historikoa berreskuratzeak indartu egingo du foruzaingoaren bidea polizia integral baterantz, hori dudarik gabe. Hori ez ezik Nafarroako polizi buruzko foru legeak aurreikusten duena ere aktibatzeko unea da. Hain zuzen ere, udaltzaingoetatik foruzaingora badago beste pasabide bat, badago beste pasarela bat. Parlamentua onartzeko epea gainditu zen, epea bukatzen zen 2019ko abenduaren 5ean, ez da ezer horretaz gauzatu, ez dago reglamendurik. Bestetik, atzo Nafarroako lehendakariak amaitzear dagoen legegintzaldiaren balantzea egin zuen Nafar gobernuko jauregian. 4 urte hauetan PSNek aurrera eraman dituen egitasmo garrantzitsuenak azpimarratu zituen. Oposizioak ordea exekutiboaren autokritika falta salatu du. Leire. 3 asteren buruan parlamentuko jardunak eten hartuko du eta dagoeneko hauteskunde aitzin kanpaina nabaria da giroan. Nafarroako txibite lehendakariak legegiltzaldiaren balantzea egin du ekitaldi instituzional batekin. Bertan, bidean izan dituen oztopo nagusiak, COVID pandemia eta Ukrainiako gerra izan direla errandu. Eta bereziki bere alderdiaren lorpenak goraipatu ditu errate baterako HTA edo Nafarroako ubidea. Txibitek ez du autokritikarik egin ordea osasungintza eta hezkuntza publikoko kudeaketarekin.
Preziski, azken hilabeteetan aldarri gehien izan dituen sektoreak izan dira. Oposizioak dagoeneko kritika zorrotzak egin dizkiote adieraziz ekitaldia mozorrotutako ekitaldi politikoa izan. Hemos ejercido la política de la mano tendida y sin renunciar a nuestros valores progresistas, la centralidad que representa este gobierno nos ha permitido ganar apoyos a derecha e izquierda del arco parlamentario. Este gobierno de Navarra ha sido garante de ese bien común que es lo público. Gatikako interkonexio elektrikoari helduko diogu orain. Izan ere, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kablea eraikitzeko 2007 eta 2008 milioi euro bitarteko kostua izango duela aurreikusi dute azkenean. Makroegitura Euskal Kostaldetik abiatuko da eta dagoeneko 1000 milioi euro inguruko gainkostua pilatu du. 2028an martxan jartzea aurreikusten dute, aurreikusitakoa baino 3 urte beranduago. 1750 milioi euroko kostu izango zuen ustez, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kableak. Makroegitura Euskal Kostaldetik abiatuko da eta dagoeneko 3 urteko atzerapena eta 1000 milioi euro inguruko gainkostua pilatu ditu. Zenbait trazadura aldaketek aurrekontua handitzea ekarri dute, baina ez horrek bakarrik, azken urteotan hainbat arrazoirengatik materialen garestitzak ere fakturak handitu ditu. Eta gaur-gaurkoz, 2007 eta 2008 eta 50 milioi euro bitarteko kostu aurreikusi dute. Gai kostu hori gehien bat Espainiako estatuaren bizkar geratzen zen, a priori makroazpiegitura berriaren onuradu nagusia baitzen. Orain baina Parisek interesante jarri du azpiegitura horretan, eta kostuak banatzea onartu du. Akordio berriaren arabera, bi lurraldeek ordaindu beharreko kostua 2390 milioi eurokoa izango da, zati berdinetan banatuta, Espainiarentzat eta Frantziarentzat. Hortik aurrera 2007 milioira arteko gainkostua Espainiako eta Frantziako elektrizitate sareek estaliko dute. Bizkaiko golkoan zeharreko itsaspeko interkonexioari esker gaur egun 2,8 gigabateko ahalmena dute. Martxan dagoen azpiegiturarekin ia bikoiztu ahal izango dira bi estatuen arteko truke elektrikoak. Behin amaituta sustatzaileek defendatzen dute trukea ia 5 gigabatera igoko dela. Proiektuak ordea kexek jaso ditu elkarte ekologisten aldetik. Azpiegiturek eragindako kalte zehatzez gain interkonexio handi horiek elikatzen duten ereduak kritikatzen dute. Ekologistek uste dute kontsumituko den tokian elektrizitatea ekoiztaren alde egin beharrean beharrez duten lurraldeetan azpiegitura sortzaile handiak bultzatzearen alde egiten duela makroegitura honek. Gipuzkoan ostera, garuneko paralisia tratatzeko munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatu dute. Proba pilotu baten testuinguruan garuneko paralisia duten Gipuzkoako 15 ume ari dira lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatzen, tratamendu pertsonalizatuak aplikatuz. Marsi Bionex enpresak egin eta Aita Menik erosi du. Aspaze eta Gipuzkoako Aldundiaren lankidetzari esker. Munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspaze Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 aurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke, bazkenean garun paralisia duten aurrek, euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez da hona duki, mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horren horrek, emozionalki eta bai,
eragin positiboa edukitzen dau, eta Erokarenak esan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, beto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak. Eta kultura arloan Arabako antzokien udal sareak 34 hitzordu aurkeztu ditu denboraldi berrian, eta horietarako abonamenduak martxoaren 23tik aurrera egongo dira salgai. Helduentzako antzokiak 5 aukera biltzen ditu. Euskarazko ikuskizunei dagokienez, metro kuadrokaren zertan dabil, baina ez dakit zertan antzeslana egongo da ikusgai. Eta hiriko gizarte etxeetan antzerkiaren lotutako beste 4 emanaldi izango dira. Iruñera itzuliko gara berriz, izan ere bertako udalak, Nafar gobernuak eta pilotaren sektoreko ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburu bilakatzeko proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Alderdi guztiek aho batez onarturiko proiektuak eskualdeko erreferentzia kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtu nahi du. Leire Martínez. Iruñeak munduko pilotaren hiriburu bilakatu nahi du. Proiektu honek bertzeren artean hiria eta pilota are gehiago lotu nahi ditu. Kontuan izan, hiriak pilotarekiko duen lotura estua. Adibidez, datu gisa erran dezakegu, gaur egun Iruñeak 58 frontoi publiko dituela, eta horien artean pisu handia duten Labrit edota Navarrarena frontoiak, eta 38 klub federatu. Ekimenaren baitan, gazte eta aurrengan, pilota sustatu eta bultzatu eta pilotaren etxearen sorrera izanen dira. Azken honetan, pilota jokoaren ikerketa, kongresuak eta pilotarekin harreman estua duten lurraldeen topaleku izan nahi du gainerak. Ea proiektuak aintzinera egiten duen. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du, eta horretarako Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak eta sektoretako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Haunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez hori da pilotak izan behar duena, ez? Politiko ibisa talde batera utzi eta pixkat aipatu duana ere, bai, ez? Nik uste, pilotan ere, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken galezori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haureta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, ez, haurtzaroan, neskak mutilek kirola hautatzerako momentuan, zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak, nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai.
Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Eta kiroletan igandean martxoaren 26an Alavés Gloriosas taldeak 12etan Mendizorrotzan Atletico de Madrilen aurka jokatuko du. Biek aurten partida Mendizorrotzan jokatuko duten egun bakarra izango da. Hori dela eta Gasteizko udalak topaketarako 55 sarrera bikoitz zozkatuko ditu hilaren 24erako. Martxoaren 14tik 23 bitartean parte hartu ahal izango da zozketan. Bestetik, Erika Mugartegi eta Arai Lejardi gailendu dira Women Winter Serieseko txapelketan. Emozio handiko finala jokatu dute Maite Ortiz de Mendibil eta Maialen Aldazabalen aurka. 14-15 geratu zen hauen bakagailua, eta Mugartegi eta Lejardirera berriz 12-15. Modu horretan txapela eskuratuz. Orain adiegon Jokin Rebillari egin diogun elkarrizketari. Maiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Jokin Rebilla, ongi etorri errefuxiatuakeko kidea. Ondo etorri, Jon. Jokin, barkatu. Bai. Tira, hasteko, azken egunotan iritsi zaigun berri bati helduko diogu, izan ere, 57 pertsona zeramatzan txalupa bat ondoratu eginda Libiako kostaldean, eta hor badirudi, salaketa guztiek irudikatzen duten Italiako gobernua ari dira errudun egiten, izan ere, kasik ari delako uzten eta utzi duelako bertan 30 lagunetik gorako heriotzak. Nola iristen dioztu horri? Ia egunero badaude berriak, ez da bakarri gobernu italiarra orain eskumakoa dela, baizik eta da Europako politika osoa. Egunero, ia badaude hildak, egunero daude desagertuak hori inorrez du aipatzen, desagertuak kontatzen baditugu ez dakigu zenbat milaka personak, azken 10 urte esaten dute 20.000 eta piko hil dire Mediterraneoan, horrezegatik da tragedia itzela eta Europa beste aldetik begiratzen du. Ez bakarri beste aldetik, baizik eta finantziatzen du mugak teorian protegitzeko, egin du Frontexeko polizia Europako menpe dagoena, han gastatzen dute diru pila eta daude akordiok impresentable gobernuren artean bakarrik ez jendea nahi duena Europara heldu ez lortzeko.
Eta horretaz, ez, edo horrekin lotuta, ez, uste duzu badela laster horri bueltarik ematerik ez, izan ere badirudi, ez, eskumako politika hauek eta migrazioarekin lotuta bereziki, ez, geroz eta normalizatuago daudela, ez, eta izan hori Europa mailan eta gertutik ere ikusten ditugu, ez, hemen esaterako gurean, ez, zenbat jende hilden, ez da, adibidez Hendaia eta Irunarteko mugan. Bai, baina zabalduta dago, como que ez dago beste remediorik, como que ez daki castigo divino dela, ez daki zer, porque zergatik, ez dute neurriak hartzen. Bai Hendaia, bai Irunen, jendea kalean gelditzen da egunero, desesperatuta daude, muga itxita dago, eta Eusko Jaurlaritzako giza eskubideko zuzendaria, esaten du, muga zabaldu behar dutela, baina hori dago bere eskuz. Baina bere eskuz dagoena da benetan jendea ez lo egitean kalean, jendea eukitzea janaria, eukitzea garbitzeko eta eukitzea dana. Eta hori ez dute egiten, eta bitartean desesperatuta daudenean, zer egiten dute? Saiatzea, bidasoa gurutzatzea, hiltzen dute, edo trenbidetik aurrera, etortzen da tren bat, eta bebai, batzuk hilda eta bestea zaurituta. Eta responsabilitate guztiona da, baina bakoitza bere esparru, bakoitza bere neurria. Bai, ez da izan responsabilitate politikoa bera hor dago, ez? Eta, Eusko Jaurlaritza aipatu duzula, orain gutxi ere ez, mezu bat helarazi diezue, ongi etorri errefuxiatuak taldetik, izan ere, oin hauteskundeak datozela, ez? Aldaketa batzuk egin dituzte, eta orain Artolazabal Gasteizera, ez? Gasteizu alkate gai gisa presentatu da, eta ordea, Nerea Melgosa dugu orain aurrerantzean berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburu, ez? Nola, edo ze iritzi duzu ez aldaketa honetaz? Aldaketa honetaz ez da harrigarria, egiten dute nahi dutena, eta total, bestea, aholkularitza moduan zegoen konsejeria berean, horrezegatik, zer egin dugu? Idaztea, idazki bat, Artolazabal, bere erresponsabilitate zein zela, nola ez du bete bere legea, servizio sozialeko legea, cartera de servicios y de prestaciones legea, eta lehenengo plan estrategiko bebai. Dana hori derrigorrezkoa da, haiek idatzi dute, enkargatzen dute, eta idazten dute batzuk oso ondo, baina gero ez dute betetzen. Zer ez dute betetzen? Ez dute betetzen, servizio nola eman behar dute, nola atenditu behar dute, eta hori, gero udaletxeak kudeatzen dute lehenengo harrera, lehenengo harrera. Eta bigarrena Foru Aldundian. Eta Eusko Jaurlaritza daukabe responsabilitate batzuk. Bilbon lehenengo harrera da desastre bat, deitzen da esmuz, eta jendea han ezin dela joatea lagunduta, hala eta ez hitz egin eserrez, ez euskeraz, ez erderaz, joaten dire bakarrik, eta nitzetzen dire batzuk ez dakite ezebez, baina legea esaten du beste gauza. Informazio behar dela, valorazioan eman behar dela, ez bada zure kompetentzia beste lekura bidali behar duzula, lehenengo arreta egin ostien bigarrena Foru Aldundia bidali, porque dire, hau hobeto tal. Eta irakurtzen baduzu dokumentu guztiak, letra badago, baina gero ez dute betetzen. Horrezegatik hori Artolazabali esan diogu, ez duzu bete, eta adibide bat jarriko du. Badakizu hau jendearen zeak izango da un rollo, baina lehenengo plan estrategiko amaitu zen 2019an. Eta hori suposatzen da, legea esaten du, urrengo egin behar duzu, berehala. 2008an ezen egonen, ez ebez. 2001an egin zuten valorazioa, lehenengo plana, eta esaten du, ia dana egin dugu nahiko ondo. Pensatu genuen, bigarrena, aurkeztuko dutela. Ez 2001an, ez 2002an, eta orain sorpresa, ailegatzen dira hauteskundeak, eta konsiliaria berria Melgosa aurkezten du plana, baina organo bat deitzen da, eta existitzen da, en el artículo 48 bat, de la Ley de Servicios Sociales dice: el Consejo de Servicios Sociales se constituye como el máximo órgano de carácter consultivo y de participación, adscrito al Departamento del Gobierno Vasco, competente en materia de servicios sociales. Ez da Bildu.
ez dute pasatu zirriborro ere ez. Eta hori da mespretsu bat guztientzat. Eta zein interes dago horren aurrean ez, lehenbizikoz lege hori ez berritzea, eta bestetik ez, halako jarrerak izatea oraindik ere ez, zein interes dago horren atzean? Horren atzean, egiten dute nahi dutena, damatxate 40 urte, baino gehiago haiek kudeatzen dana, eta bueno, oso zoriontsua dire, gero llegatzen dira hauteskundean, no, ez da bakarri responsabilitate Bilbokoa, porque el efecto llamada ez dakizer, pero resulta que si Bizkaian daude 11 municipio, 30.000 biztanle baino lehenago gehi legea aipatzen dena, eta haiek responsabilitate daukaten kudeatzeko gauzak, edo mankomunidade 50.000, gehiena kudeatzen ditu PNV-ek. Horrezatik da, haien jendea, baina batzuk ez dut, no, eske hori beste batzuk egin behar dute, baina nun dago hori, horrezatik ikusten duguna da, eta guk asko bidaltzen dugu instituzioei argitzeko edo erantzuteko, eta ez dago erantzunik, ez dago erantzun. Kasu honetan ere ez duzu erantzunik jaso beraz, ezta? Tainera hor, aipatu dituzu ez, kalean bizitzera kondenatuta dagoen jendea, ez, eta gero, errefuxiatuak eurak ere, datozenan ez, lehen arretaren afera hain zail hori berez gainera badaude baliabideak soberan erraz izateko. Pues bai. Edo gutxienez, komunikazio badago municipioaren artean eta foru aldundiarekin, baina gu, daramagu 2006-atik aurrera funtzionatzen ongi etorri moduan, eta momentuz ez dakigu interkambio dagoela esaten guk ezin dugu, tokatzen zaizu, adibidez Bilboko udala eta foru aldundian, ez dakigu. Sartu dugu, orrialde batzuk, foru aldundiari, ez ez da kontua haiekin. Eta zer gertatzen da, gu gara una plataforma sin ánimo de lucro, ez daukagu bazkiderik, eta ez dugu eskatzen, eta ez dugu eskaziko subentzioirik. Horrezegatik argi eta garbi eta altu esan behar dugu nahi duguna. Eta haiek, eskibatzen gaitu edo... Zelako arazoa suposatzen du, kompetentzia hain banatuta egota ez, helen arreta esan duzu ez, esaterako udalak egin dezake, gero aldundiak, gero askotan agian ere, diru kontuak ere hor zerikusirik izango du ez, aurre kontuak depende zein den, urte baten diru gehiago bideali, beste baten gitxiago. Baina, idatzita dago dana, kartera de servicios ipintzen du, gaiz-gai, fitxa bat, zer baldintza norentzakoa da, zer egin behar duten, eta hori dago, eta da, liburueska bat, eta han etortzen da, zenbakin, batekin bada, da udala, bigarren bada, da, foru aldundia edo Eusko Jaurlaritza, baina espezifikatuta daude danak, eta sorpresa da, lehenengo da, arreta eta hori, esaten nuna, ez que deno joan behar dire esmusera, pero esmusera ez da ganao, ez dira animaliak, tratatu behar duzu eta zuezin baduzu, ondo azaldu, zer egin behar duen, nora joan behar duen, eta hori ez da existitzen, da mespretsu bat. Zer gertatzen da, eskubidea ez daukaten eskubidea mugitzeko, gero, haien paise, Europa eta Occidente osoa, lapurtzen dugu dana, lapurtu, no erosi, lapurtu, eramaten dugu gara gerlak, ezin dute bizi, arrainak edori kentzen dizkiogu, eta gero ezin diretorri. Afrikano batek esan zidan behin, nahi dute gure kontinentetik dana gu izan ezik, gu ez etortzea. Bai, izan ere batzutan berez migratzea bere horretan eskubide bada, baina badirudi eskubide hori gauzatzen ari zarenan ez beste batzuk kendu egiten dizkizutela. Kendu zer dutu? Diot, migratza bera badela eskubide bat, baina badirudi eskubide hori erabiltzen ari zarenean ez, beste hainbat eskubide. Hori da. Pero nahikoa da, etortzea patera, etortzea kamioi azpian edo nahikoa da. Baina eta guztiz zu ezala deseablemen. Horrezegatik sufridu, egotea kalean, Porque, claro, zer egiten dute? Egun osoa kalean, batzuk ala eta guztiz joaten dire ikastera, eta lo egiten dute aulak, nola ez? Eta ala eta guztiz joaten dire egunero. Entonces, zer esaten du legea? Pues tratamiento, foru aldundian, sale de rositas, pero foru aldundian dauka responsabilidadea 20 piku urte arte
haien menpe egotea. Zertarako? Prestakuntza, ibilbidea itinerario, ikastea, eta bebai formakuntza lanerako. Ez da existitzen. Existitzen bada, izango da, kupo oso txikia. Baina aipatu izan duzu horre datuen artean ez, nola 2020tik aurrera ez, kalean bizi diren pertsonen kopurua bera igo egin den ez, hori ez, 2020tik honako igoera horri zeri dagokio? Pues ez dakit, jendea desesperatuta dagoelako eta bilatzen dute, eske haien paisek, hori, gero eta txartoa daude. Ez dakit, ez da maitu kolonialismo, ez da maitu. Neokolonialismo dago egunero. Paiz asko kontrolatuta daude antzinako kolonialistak. Frantzia, bestea. Behartik gaude, pues, han daude. Eta haiek kontrolatzen dute ekonomia osoa. Eta hori, Occidenterako da un txollo. Pero, claro, jendea zetortzea. Dirua baldin badeko zu, hartzen duzu abioia etortzen zara, edo famosa bazara, edo famoso futbolista, ez dago pegari. Berdin da kolorea, berdin da altu, bajo, edo dakize, hori berdin da. Pero, claro, etortzen bazara, hori, nona patera, etortzen bazara utatuta, edo dakize, zu indesable bazarela. Eta, bueno, esaten dute jende pila sobratzen da munduan, hori kapitalistak eta la Lagarde behin el Banco Mundial esan zuen, claro, es que bizi gara gehiegi, jende gehiegi. Claro, galdera da, nortzu sobratzen diren, pues badakigu nortzuk, ez? Eta hiltzen badire bidean, eta ez badire llegatzen, eta ez badire molestatzen, ez dakizen txalupa edo ailegatzea edo zein ondartza, asko sobeto. Zer gertatzen da barkuak de salvamento, isunak, pegak, eta batzu dire, voluntarioak, kobratzen dute gitzi, dire ONGs, edo pegak. Eta gobernua, zer gertatu zen Melilla, eskandalagarria izan zen, grabatuta eta guztiz, zer esan du Marlaska? Marlaskak ezagutzen dugu, inoiz ez zuen ikusi tratu txarra edo torturak, nola ikusiko du orain beltzak edo besteak txarto tratatuta daudela. Ez du ikusten. Ez da, erantzunkizun eza ez, une oro errepikatzen den zerbait da, ez, eta gainera ez, heriotzak direnean ez berez lehen bizteko eriotza batek inflexio puntuak markatu barko lukeenean, ez dakit kalean ere ez, ikusi ditugu azken hilabeteetan ere ez, nola jendea hil egiten den egoera, horretan egon behar izatera ez, derrigortuta egon, eta gero, eta esaten da batzutan agian ez, naturalki hil egin direla. Ja, claro, bai. Como que han ezen egon baldintzak egoteko lasai, eta, bueno, kasualitatez hil ziren, hogeita ez dakizen bat. Tarajal, botatzen zuten airea, nola airea? Jendea han egon zen, itxasuan, gara egiten, igeria egiten, eta han gelditu ziren 14 da 15. Eta sobresegido, epaiketa, gero zabaldu zen berriro, eta berriro sobresegido. Ez dago pegarik, Horrezegatik desesperantea da, eta sensibilitate gerotak bitxiago dekogu zergatik, porque erruduna dire haiek, pobreak, eta etortzen dira dire errudunak. Eta niretzako, edo guretzako, ongi etorrientzako, da triste gizartea poliki jaten du hori, eta esaten du, no, eske haie daukaten errua, erru guztia haiena da. Berdin da, eguzkia edo euria egiten duenean, haien errua da bebai. Hori da triste. Eta, klaro, zer egin behar dute instituzioa? Kontzientziatzea gizarteari, que hori ez dela egia. Que ez dela egia. Ez dire etortzen bakarri lapurtzeko, que ez daki zer. Eta, egitea, ley de extranjeria kentzea de una puñetera vez, que mantentzen du ilegalak 3 urte, eta egitea, legea, adibidez, antirrafista bat, eta leku bat salaketa guztiak eta pasada guztiak salatzeko, hori Nafarroan egiten ari dira, ez dakit lastera maituko duten, pues hemen komunidad honetan egin behar dute.
Baina, adibidez, EAen ikusten duguna da azken aldean adibidez legei dagokien ez, segurtasun arloko legeak ez, behin eta berriro gaina normalean jende arrazializatua ez, persegitzeko izaten dena ez, eta ikusten dugu kalean bizien jendeari ere, agian gauzak ez, bakarrik dutela egual ez dakit ez, toki txiki bat euren gauzekin eta horrek ere kendu egiten direla ez. Eta guta. Hori, gertatu zen orain dela, data ez dakit. Barrido egin zuten Bilbon, eta leku guztietan lo egiten zutenean joan ziren. Munipaz, Zaramako kamioiarekin, eta posible zela eramatea motxila. Eta han usti zuten dana Zaramara. Eta Zaramaren artean pasaporte bat bebai edo batzu. Eta gero, han zegoen txagolia bota. Kontatu digute, que justu esan zioten, joan behar zarete, hartxandara, urrun ez ikustea inor bez, eta lo egiteko ez erabili. Ez denda, ez saku, ez manta. Da, como remedio esatea, euria hori egiten badu, hiltzen baldin bazara, asko zobe. Bai, ez da, beraz, badirudi ez naiz da Nafarroan eta alegin batzuk egin diren uste duzu, orain hauteskunde garaiak dato zela ez, aldaketaren bat emateko aukerarik egongo dela? Ez dut uste. Egingo dute aldaketa adorno moduan, baina guztientzat. Adibidez, semea baldin badeko zu txikia, ez daki 200 euro, ez daki zer. Nahi baduzu ja independiente esatea eta ustea etxea, 200 euro, pero dana, urte pare bat, justu hauteskundeak eta gero. Baina, zuzenduta, benetan, ez bakarri etortzen direna ez daki nundi, baizik eta esklusion dauen justiak, handik etorri dauen mengoak, pobre guztiak, ez da llegatzen energia, edo ez daki zer, neurri berrierek ez daude. Daukaten komun koltson han, eta ja, perspektibaz esaten dute ondo daukatela, irabaztea berriro, oso lasai daude. Zergatik, jende asko, migrantek ez dute bozkatzen. Asko eta asko. Ez da haien klientela, horrezegatik ez daukaten pegarik. Hala ere ez, azken urte honetan ez, Ukrainako gerrarekin ez, inbasioa berriz ere ez, hasi zen horretan, beste migrazio fluxu berri bat edo ez, ikusi dugu eta hor bai, erraztasunak eman direla beste momentu batzutan ez dienak ireki ez, horren zelako balorazio egiten duzue? Pues que da gara klasistas eta racistas totales. Zergatik, hau europiarrak dire, zuria, begi urdinak, eta ez daki zer. Eta besteak ez daukaten eskubide berbera. Eta haue, hori, ley de extranjeria, eta kampaina egin zen sinadura milaka eta milakekin erregularizazio egiteko, eta kongreso zer esaten duen, Madrileko kongreso, baitartean ez dute neurririk hartu. Gero, da deskaro bat esanean, pandemiarekin, que posible zela, erregulatzea medikus edo ATS, baina denboralditxo bat, behar gauden bitartean, gero berriro bota, ez? Horrezegatik da jolastea jendearekin, eta denakin egiten badute, egin duten Ukrainiarro, eskubidea daukaten beba, nik ez dukentzen ez ebez, pero zergatik ez dute egiten dana berdin, eta jendea, eta umearekin etortzen direnak urrengo egunean posible baldin bada klasera joatea, eta bestea posible baldin bada beba lana egitea, zergatik ez, baina ez dute aldatu ez ebez. Gehiago, uste du, Ukrainiarrak eukitzeko leku batzuk, besteoken dute. Bai, ez da, gainera hori ez, Ukrainen kasuak berak erakutsi du, moduak badaudela. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horik izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.
Zirni zinitin, mitili? Neski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz Wi-Fi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen.